Arratsaldeon guztioi, gaurkoan Maranitos Blayeko bi kide etorri dira, bere bigarren diskoa aurkeztera datoz, bigarren abisoa diturikoa, eta gurekin Beñat eta Cesar daukagu. Arratsaldeon, bioi? Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Beste elkarrizketarako pixkat? Bai. Esan bezala, Maranitos Blayeko taldekideak zarete, baina iskatere ikuslei ezagutarazteko kontu guzue, zein motatako musika estiloa jotzen duzute taldean? Askotan jarri izan dugun estiloa edo da Mex and Roll. Guk asmatutako hitz bat da, baina bueno, ere nola gure musika ez den oso zailkagarria edo bai dela badu kutsu mexikarra, baina gero igual erritmo azkarrago batzuk eta zati distorsionatuak eta ziginen broma bezala Mex and Roll erabiltzen eta hitz horrekin aurkezten gara askotan jendeak ez du ezagutzen, baina kontua da gu ezagutzea eta orduan ezagutuko dute ze estiloa egiten dugu. Zaila da azaltzea egiten dugun estiloa, baina askotan galdetzen dute eta ez dakigu zehazki esaten, baina hori Mex and Roll da esaten duguna. Kutsu mexikarra ez, eta haizeak eta trikitixa eta musika animatuan. Gaur bi etorri zarete, baina ere taldea jende mordoska betetzen du, ezta? Bai, 9 gara momentu honetan. 10 izatera heldu ginen, baina orain 9 gara taldea, bai. Eta giro hona daukazute elkarrekin? Bai, oso 10 urte goteko, giro hona izan behar da bestela gure artean. Hori, bigarren disko batera arren, taldeak 10 urteko ibilbidea dauka. Osea, komentatu dezakezute zer dela eta hainbeste urte pasata bigarren diskoa atera duzutela? Bai, gure entasuna da elkartzea, astean behin elkartu den, 10 urtez elkartu den talde bat dela erran genezake. Hori da Maranitos Blay, eta aitzakea da musika, baina musika arloan beti poliki biltzen gara, aurrerapenak poliki ematen ditugu, eta kasualitatez lehendabiziko diska 5. urtean atera genuen, eta ere erabat planifikatu gabe, bigarrena atera da 10. Orduan, gure martxan, guk aurrera segitzen dugu, inoiz ez dugu etenaldirik egin, eta gauzak datozenean datoz. Ez dugu etenaldik egin, ez da grabatzeko. Grabatu bitartean ere kontzertuak eman ditugu, baina gure ritmoan. Oso ondo. Eta nola sortu zen proiektu hau? Berez lagun artean izandako ideia bat izan zen, edo? Bai, hori esango du, bera zegoen hasierako bileretan edo, ez? Bai, hori duela 10 urte, zehazki txantrako euskaltegian genbiltzan 3 lagunon artean, kriston gogoa genuen hori olako talde bat izateko eta albaldin bazen herriz herri biltzeko eta hori zen gure gogoetako bat, ez? Eta hasi ginen, txantrako lagun batzuekin elkartzen, gero batak ezagutzen zuen Bertzea, eta gero ez daki zeinek ezagutzen zuen Beñat, eta hasi ginen biltzen hasierako taldea, gero aldaketa batzuk egon ziren hasieran, eta 10 urte hauetan ere egon dira aldaketatxo batzuk, baina oinarria mantentzen da. Taldeko 6-7 kide mantentzen gara hasieratik. Eta denbora aldaga luze honetan ere, esan beharra dago. Komentatzeagatik, Maranitos Blayen bigarren disko hau, bigarren abisoa ditzen da, zer dela eta eman diezue izenburu hau? Izan zen, kontzertu baten anekdota, o bezala. Kontzertu batean afaltzen geundela, bigarren abisu bat eman ziguten taldeari. Eta grazia egin zigun, jarraitu du grazia horrekin urteak, eta diskaren izena pentsatzen ere ginenean, atera zen, bigarren diska, bigarren abisua, eta gustatu zitzaigun ideia, guretzako zentzua dauka, eta aurrera. Izenburu oso proposa iruditzen zaiten egin ere. Nen gabe kasi atera zen, Diskoak 11 abesti ditu guztira, hainbat gai jorratzen dituzute bertan, gehienak kutsu politikoa daukate, ezta? Bai, politiko edo soziala edo bai, azkenean letrak egiterakoan
Ba ez dakit, jende guztiak erraten duen gauza bera, ez? Ba idazten duzu zure inguruan edo zure bizitzan garrantzia duten gaiei buruz eta bueno, taldean orokorrean nahiko pertsona inplikatuta daude, hainbat mugimendutan eta azkenean pues eragina dauka, ez? Eta hori hola joan dira ateratzen gaiak. Gero bertze batzuk dira igual personalagoak, letrak, baina bueno, bai, hola, hortik datoz, gure kezketatik eta gure eztabaida gaietatik. Eta adibidez, gairen bat esateagatik, adibidez? Bueno, bat izan daiteke, nik uste duenaren arabera, lanean edonork sufritzen duen zapalkuntz isileko hori, ez? Norberak jaten duena, edo ez dakit, gero beste batzuk igual zehatzagoak, Nafarroari begira, adibidez Xabier Raldiei buruzko letra bat egitera ausartu ginen, bertze irakurketa batekin, ez? Nola ez, azaltzeko lehenengo Xabier Raldia egin zela gerra zibilaren garaipena ospatzeko, eta bueno, hortik aurrera etorri den guztia jaten segitzen dugula eta uniformitatea ematen digula, ez, Nafar guzti hori eta hola. Bueno, genero desoreken inguruan ez gara inozoak eta ez zaigu gustatzen panfleteroak izatea eta badakigu gure barruan ere badaramatzagu gainean holako jarrera asko eta hori islatzen saiatu ginen bertze letra batean, elkarrekin idatzi genuen letra batean. Herri mugimenduari eta gune autogestionatuei ere nahi izan diegu omenaldi txiki bat egiten ere azpimarratzen egunero egiten duten lan hori. Edo bertze gai oso zehatza izan da Mikel Zabaltzaren auzia eta torturaren kasua maila orokorrago batean ere, oso tematika nafarretik abiatuta, orokortua. Esan duzu letra batzuk elkarrekin egin dituzutela, hala ere nolakoa izan da abesti bat sortzeko prozesua. Norbait ideia bat sortzen zaio, letra idazten hasten da? Denetarik egon da. Batzutan letra bat idatzi norbait bere etxean eta aurkeztu taldeari, baitu letra hau egin dut eta gustatuko litzaidake besti bat egitea honekin. Cesarrek ere batzutan ere egin du melodia bat asmatu eta gero saiatu beste letra batekin elkartu edo letra berri bat egin horri eta batzutan hori melodia bat izan eta letra egin momentuan melodia horretarako. Orduan, momentuan ez, mantxo, baina batzutan letra taldekide batek egina, beste batzutan denen artean osatuta. Bat daukagu aurreko taldekidoi batek utzita, taldea utzi zuenean letra ekarria zuen eta hola. Eta pixkat ere, grabaketari buruz egiteagatik, Sound Sairen estudioan, Iruñeko estudioan grabatu izan duzute, apiriletik ekainera. Nolako izan da grabaketa prozesu hau? Aurtengo grabaketa oso aberasgarria nire ustez. Aurretik genuen esperientzia pixka bat gehiago sufritu genuen, esperientzia faltagatik gainera. Lehendabiziko aldia grabatu genuela izan zen oso luzea, ez genuen serio hartu ordutegia eta egutegia eta azkenean luzatu zen pilo bat. Baina oraingo honetan serio jarri gara grabaketarekin, nahi genuen uda aurretik bukatu eta diska atera eta azkenean ongi atera da. Egia da Julen profesional ona dela grabatu diguna eta bera ere oso serio lan egiten du eta hori ongi etorri zaigu hori. Bera lanean seriotasuna eta egutegia betetzea eta dena. Asko ikasi duzute azkenean. Oso exigentea da, ez, Julen, orduan hori bederatzi pertsonarekin 11 kanta grabatzeko, kriston pazientzia eta lasaitasuna izan du bakoitzaren gandik onena ateratzeko, ez? Eta lehen aurreko grabaketak egina genituen Alakrania estudiotan, Arkaiz Mirandarekin, oso gustora, konfiantza handiko
persona bat taldearentzat, baina igual somatzen genuen beharra pixka bat hori erosotasun horretatik ateratzeko, eta hori, sufritu dugu pixka bat, baina emaitzarekin pozik gaude. Aurrekoan oso ongi pasa genuen, baina konfiantza hori ere luzatzea eragin zuen. Bai, soinu teknikariak pixkat ere bereziak dira bere munduan, batzuk exigentagoak dira, eta arrajatabla segitu behar duzu goren beharra, baina bueno. Eta pixkat ere, diskoa aurkezteko birak egiten dituzute jadanik, ezta? Kontzerturen bat egin duzu, adibidez, San Ferminetan, Errekoletak plazan egon zineten jotzen, ezta? Bai, bueno, berez bira, gu ez gara oso hori ez dugu aurkeztu publikoki diska, ez dugu egin olako festa handi bat edo berez jarraitu dugu orain arte bezala. Gauza da orain diska dugula eta saiatu nahi dugu diska hori abesti berriekin herrietan pixkat aurkezten edo. Baina orain arte jarraitu dugun bezala uda guztitan jo izan dugu. Uste dut San Fermin ia guztitan, bat obiezik, orduan aurten zortea izan dugu herri San Ferminetan jotzea, eta hor gu oso gustora sentitzen gara eta kontzertu polita izan zen, berez. Kontzertu handi bat, San Ferminetan jo dugu baina leku askotan, kalean, bajera batean, elizatari batean, jaigunean, ere denetarik egon da. Errekoletak plazan jotzea guretzako izan zen Plaza Polita. Bai, Plaza Polita eta abesti berriak aurkezteko modu polita ere ez. Leku aproposa ere. Aproposa hori da, bai. Honetaz aparte, diskoa ja salgai dago, hainbat taberna edo lokaletan saltzen ari zarete, ezta? Baita ere, komentatzagatik, bideoklip bat ere atera duzut, ezta? Bai, saiatu ginen nahi genuen hori aurreratu altzen guztia diskaren ateraldia, nolabait musika taldendako uda delako mugimendu handiko garaia eta hori lehen aukeratu genuen kanta batekin, Erik Aldazek egin zigun bideo bat, ere nahiko gustora geratu gara emaitzarekin, egin genuen gure estilora, eskola zarra abesterekin egin genuen, saiatu ginen islatzen eragin izan dizkiguten gertakariak edo personak, edo eragileak, eta emaitza polita atera zen, eta hilabete eta piko lehenago izan genuen aukera hori pixka bat jendeari errateko hemen gaude, aterako dugu diska azkenean, eta hori, bai. YouTubeen dago ikusgai eta diska guztia ere entzungai dago YouTubeen. Oso ongi. Eta uda honetarako oraindik kontzerturen bat daukazute tartean, ezta? Agendan ikusitakoak? Bai, aurreko asteburuan Irurtzunen egon ginen, oso gustora ere, herriko festetan. Eta hurrengoa Amurriora goaz, pixkat ja urrutiago, Berriozarren ere, hemen bertan. Eta kontzertu oso garrantzitsua guretzat izango dena, Antsoainen egingo duela 10 urte hasi ginela kontzertu horrekin, gure lehendabiziko kontzertua duela 10 urte izan zen Antsoaingo jaietan. Txosnetan, leku berean. Txosnetan, hori da, leku berean. Eta orduan 10 urte ondoren leku berdinean joko dugu. Eta hori guretzako hori irailaren 13an izango da, ezta? Bai, irailaren 13an hortz irala eta eskertuta gaude Antsoaingo txosna batzordeari, ze guretzat izan da bitxia, ez? Bai. Une garrantzitsua azken finean. Bai, garrantzitsua eta, emozio asko gongo dira hortik, 10 urte ondoren. Eta azkena programatuta duguna Oñatin da, urriak 5. Momentuz, prest gaude kontzertu gehiagorako, baina nahiko beteta dugu egutegia horiekin. Azkenean 9 taldekide gara, bakoitza bere bizitza du, bere lana, eta guztion artean ados jartzea kontzertu baterako ez da bateri erreza. Saiatzen gara ez erretzen ere kontzertuekin. Gure lehendabiziko urtean eman genituen 34 kontzertu. Orduan, hortaz ikasi genuen pilo bat nik uste. Oso gogo asko genituen lehendabiziko urtean eta oso motibatuta geunden kontzertua jotzeko eta hartzen genituen kontzertu guztiak, genituen guztiak. Azkenean hori olako urte bateko ondoren erretzen zaitu pixko bat
Eta orain dosifikatzen dugu nahiko kontzertuen asuntoa. Ez hartzen ditugu denontzako errazak direnak edo bueno. Tala eta guztiz ere batzutan ez da posible, eta bueno, ez guztiz gustora, baina bueno, helburu nagusia da disfrutatzea. Bai ensaiatzen, diska grabatzen, eta kontzertuetan ere, eta askotan gertatu izan zaigu, badakigu beti ezin dela disfrutatu noski, baina bueno, saiatzen gara hori, pentsatzen, gustora joanen gara, denok ailegatuko gara, edo, bueno, ez dakin hor ezin etorri zer, joateko prest gaude edo ez, edo, bueno, pixka bat, hori neurtzen saiatzen gara. Halere eskertzen dugu, deitzen duguten guztiei, ni oraindik deitzen didaten bakoitzean, amorrua ematen dit ez esatea, hori gogoekin joango nintzelako, baina ezin dugu denetara joan. Orduan, aukeratzen ditugu alditugunak edo bueno, hurbilenak batzutan, beste batzutan ez, saiatzen gara kanpora ateratzen ere. Eskertzen da deitzen duten guztiei, ez? Ilusioa egiten du, ez? Hor bajeran edo nor kontzertu baten proposamena aipatzen duen aldiro, nik uste du guztioi ilusioa pizten zaigula. Jendea askotan deitu dela eta oraindik ezin izan dugula bere herrira joan, baina ez da gogo faltagatik, baizik eta ezin izan dugulako eta oraindik joango gara. Azken finean, jarritza baldin badute zer arrazoiren bat egongo da atzean. Ez da dituztela ezagutu, igual. Teia pixkaterea, elkarrezketeria maila eramateko, etorkizunari begira, ze intentzio dauka Marintas Blade taldeak? Proiektu honekin jarraitzea, kontzertuak ematea, lasaitasun pixka bat hartzea, edo beste proiekturen batetan murgiltzea? Uste dut berdin segitzea, disfrutatzen segitzea, entsaioekin eta kontzertuekin eta datozen erronkekin. Inoiz ez dugu deus berezirik bilatu eta hori da, disfrutatzea, astero elkartzea. Hori, gustatuko litzaiguke jendeari gustatzea, kanta hauek, baina bueno, bertzela guri gustatzen zaizkigunez, pozik gaude honekin eta hori, ahalik eta gehien jotzea, baina gure martxan ere. Gure martxan hori da. Nik uste hori, esarek esan duen orain arte jarraitzea. Ez dugu erronka handirik, baina hori. Gustora jotzea eta disfrutatzea. Hori da gure helburua. Bikote, mila esker hona etortzeagatik, espero dugu uda honetan oso ongi pasatzea kontzertuetan, asko disfrutatzea, beste ez nekatzea ere, eta jairen batetan ikusteko aukera daukagun. Mila esker zuei. Mila esker.